bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez da ibili munduz mundu buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez. Galdetuko baliguten orden padezigan da, lehenbiziko emakume euskaltzaina izan da. Uxue ikastolari izen hori eman da, 60 urte joan da eztan da. Sugar Mikel Atxmari, non naiz nona tarrari, nola ultzama kargari emari. Geroaren eiztari, hain bertze belaunaldi, mingainaren buruzari jostari. Bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez da ibili munduz mundu buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez. Buruz, bihotzez! Euskaraz bizi nahi dugu! Buruz, bihotzez! Munduz mundu euskara! Ibi! Nafarroan iribildu begiratu kezkaba, Jazoa geroratzea da gure bihozka da. kantu kontu goioan betze euskara edo ez gara, aukeratzerik ez da babestara. Sugar Mikel Asmari, non naiz nona tarrabi, nola ultzama kargari emari. Geroaren eiztari, hain bertze belaunaldi,